eta Lorea. Eskerrik asko. Onartzen dut ibidia dudala. Forondako zelai hauek abertzalez beterik ikusten ditutanean, inbidia sentitzen dut. Eusko Alderdi Jeltzaleak lideratzen duten abertzaletasuna, gehiago sozial eta politikoa ordezkatzen duen abertzaletasun hau ikustean inbidia. Gero, ezkerrekoek, erdialdekoek eta eskumakoek esango digute abertzaletasunak ez duela etorkizunik. Abertzaletasunak iragana, oraina, batez ere, Euskadi garatu ahal izateko etorkizuna dauka. Eusko Alderdi Jeltzaleak ordezkatzen duen abertzaletasuna ilusioaren, pasioaren, modertasunaren, ongizatearen eta errespetuaren isla da. Abertzaletasuna, aurrerapena eta gizarte eskubideen defentsa da. 14 urte ditut eta abertzale izateaz harro nago. Iparralden bidea hasi berri dugu. Zailtasunekin, zailtasun handiekin, baina ilusio handiarekin. Herrialde bat eraikitzeko ilusio handiarekin. Zuekin batera herrialde bat eraikitzeko ilusio handiarekin. Nafarroako albo bateko eta Pirineotako beste albo bateko herrialdea, Bizkaitarren eta Zuberoetarren herrialdea, Gipuzkoarrena, Lapurtarren eta Arabatarren herrialdea. Gora Eusko Alderdi Jeltzale eta gora Euskadi askatuta. Gora! Eskerrik asko, Lorea, etorkizunaren irudian.